Zenideok, Jesus bataiatu izan zen Jordan errekan, Juan bataiatzailearen eskutik. Gure bataioa, Jesukristoren aitaren izenean izan zen, Espiritu Santuaren kemena gure barruraino sartzen zala. Juanek urez bataiatu zuen, Jesusek espirituaren indarra hartu zuen, eta harrezkero Jesus dugu profetek aspalditik iragarria, Mesias jauna eta jainkoaren zerbitzari apala. Zuzena dena egingo duena beti. Bataiatzailea bigarren maila batean geldituko da, eta Jesusen nortasuna erabat azpimarratua, jainkoaren seme maitea. Bataioan, ura eta espiritua, bi osagai ederrak jainkoaren nahia egiteko, ari aintza eta bedeinkapena emateko. Gaur egin dugun bezala, biziera zintzo eta zuzena eramateko, hau da, Jesusen berri onaren arabera bizitzeko. Pedro esan digunez, jainkoaren antzera bereizkeriarik egin gabe, edozein herritakoa dela ere. Jainkoaren espirituak Kristoren bidez haren seme edo alaba egiten gaitu, eta haren antzera bizitza osoan jainkoaren bidetan eta haren nahi santua egiten igaro gaitezen. Gogora dezagun orain gure bataioa. Ikusten duzue atzean Pasko Zuzia, Jesus berpiztuaren simbolo argitsua. Gure bataioan kandela piztu zen argi horretan. Eta batzuk, eskuetan dituzue kandelak, ez da? Batzuk eta bestiek. Hobeto gogoratzeko, baina ura erabili zuten, eta bataio harrian izango dugu orain oroigarri. Eta gian, bataio egineko argazkiren batek, zuen etxean izango da, gune hori gogoratzeko. Bataioan, krisma santuaz igurtzi gintuzten, Kristoren antzera jainkoaren seme-alaben askatasunean eta zintzotasunean bizi gaitezen. Bataio liburuak jaso zituen gure izenak. Jesusen adizkiden sailean idatzita gaude. Jantzi zuriz ekarri gintuzten elizara eta zapi zuriaz burua estali. Segurazko zapi bat edo beste ikusten dut. Urak pekatutik eta txarkeriatik askatu egiten gaitu. Zapi zuriak garbi, txukun, jator eta duintasun ederrean bizi behar dugula ekartzen digu gogora. Kandelak Jesusen hitz eta maitasun argia bilatu behar dugula esaten digu. Zuek eskaut taldekuok, bataioaren konpromisua bizi duzue, fedea lantzen, natura zaintzen, herria ondo eta maitasunez hartzen, eta une korapilatzu eta zailetan bakea ereiten eta lantzen eta eskertzen. Eta urtero ekartzen diguzue Belengo bakearen argia, hori oso keinu polita da, eta badakizu gure etxeetan badauela. Baina kristau eginkizunak era askotakoak dira. Batzuk eskolan dituzue lanak asko ikasteko, naiz eta gauza zailak izan. Beste batzuk, kirolean, galtzen dugunean, ez dakigulako jarrera ona agertzen. Beste batzuk, etxeko lanetan saiatu behar dira gehiago, gurasoei obedituz. Baina nagusiok ere, konpromisoak ditugu. Familia bizitza, erraza gutxitan dala, edo lanik eza, edo diruz justo xamari biltzea, beti giro aldrebeza etxean, edo gaixoaldiak, bakardadea, edo herriko bizitzan, elkar ulertze eskasa denean, eta denen gainetik, gu guztio konpromisuan, jainkoaren aurrean pozik eta eskerronez jokatzea, hori oso posgarria da, oso. Zaila gaitezen orain simbolo guzti hauek goguan hartzen, eta bataioan agindutakoak apaltasunez betetzen. Garbi izan, Jesusek gurutzeraino izan zuela goguan jainkoaren seme maitea zela.
sinismena abesteko prest gaude.